Ka hizo artista se lanzó a este oposaketekin, se landara mazue programaketa didaktikoa, aldaketekin zabiltzate, beno, agoratu, aurreko bideotan esan dakoa, bigarren laugarren eta zigarren maiakoa baldin bada, aurreko dekretuarekin egin dezakezuela. Beste labe, zalantzaren bat eukitzekotan, nire zare sozialetan eta iruzkinetan, bueno, privatuan direct message bat, DM bat, Instagramera bidali edo email bat, beraz, falta zaigu. 9. puntua irakasleen profila, 10. hobetzeko proposamenak edo ondorioa, eta 11. bibliografia. Haueko sorresak dira, batez ere hau, irakasleen profilean ze jar. Ba, 30. artikuluan ebaduzue oinarri, nikaz, ezitzaien prestakuntza eta ebaluazioa agertzen den, ba, esatea zuen ustez, nolakoak izan behar dugun guk, irakasleok, ezitzaiok, eta horretarako ba, azalpen batzuk jarri dizkizuetor, nire ustez aproposenak direnak, nire ustez horri batean nahikotxo, zuek ikusi, orduan testu bat bere paragrafoekin ondo idatzitan, non adibidez itxau gako itz hauek agertzen diren, baina ondo idatzita eta zuen ustez hori direna. Nik dokumentu bat eskolarako sortu nuen, ez dakitera bilgarri egingo zaizuen, eta bideo honetan eskuragarri jarriko dizuedana, eta nik deitzen diot gelako giro ezin hobea egoteko dekalogo. Nik izan ere liburu bat idazten ari naiz horren inguruan, azaltzeko nire ustez tutore batek lehenengo egun hontan egin behar duena gelako giro polit bat sortzeko, eta hemen agian pikselatuta ikusten da, baina no, dokumentua eskuragarri izango duzue. Naiz hasiko asko hitz egiten eta baina hau laburbiltzen da esanez, talde kohesioa sortu behar dela, hizkuntza bat aurrera emateko komunikazio egoerak etengabe sortu behar direla, orduan talde kohesioa egonda, errol desberdinak egonda. Ba, haiek hitz egingo dutela, errolak egonda, eta gainera, patio ostean eta jantoki ostean meditazioa txikitsua egin eta gero, emozioak partekatzean bakoitzak bere esaldia izango du, nola sentitzen den da zergatik, hor, giroa sortuko da, taldeka ibiliko dira, orduan berdinen arteko tutoretza egongo da, saioak dinamikoak baldin badira, ba umeak beti lanean elkarlanean egongo dira. Beno, agian hau bideo baterako izan daiteke eta azaldu aldizuet, beraz zuek galdetu, baino lan. Gogoratzea hemen zenbat aukera ditugu. Bestela, 10 formas de enamorar a tus alumnos bideoan ere gauza batzuk agertzen dira. Hori ere eskuragarri jarriko dizu. Eta ia puntu hau normalean, jendeari kostatzen zaio ulertzea, zedan ere fumada bat, fumada ditzen diot. Berez, ondorioa da. Programak eta didaktikoa ondorio moduan ja jartzen. Baina nik hemen, hobetzeko proposamenak jartzen dizuet, ba, zuek esateko, bai, bumeak etengabe ebaluatzen ari. Ebaluatzen da. Baina gero ere beste gauza. Zue, beste gauza bat egiten dugu. Eta zein da. Ba, etengabe geure burua ebaluatzen ari gara. Etengabe pentsatzen. Ondo egiten ari naiz. Hauze da erarik onena geure umeek ikasteko, geure umeek adimena zabaltzeko. Zeozer txartu egiten ari naiz. Zeozer ez du funtzionatu unitate honetan. Zelan hobetuko dut, ze egin dezaketa. Ah, puntu honetan hori da nire proposa. Zuek horren inguruan hitz egin. Orduan, DAFO, amia indizea proposatzen baduzue beste zitzaiekin batera astero koordinaketan egingo zuena eta orduan hor ba, nola unitatez unitate hobetuko duzuen, ba, horrera. Eta orduan hor, ba, adibide klasikoenak ustez da, ba, kajuten sortzen den lehiakortasuna edo zarata, irakurketa kooperatiboan gauza bera, edo bikoteka edo laukoteka bat bilau dinamikarekin hitz egiten ari direnean gauza bera, edo taldeetan baten bat errentetatik bizitzi. Badago fotosintesi egiten, edo koniatuaren egiten gauza bera. Ba horren inguruan, programak eta didaktikoaren inguruko hausnarketa bat egin, ondorioa proposatu, baina horti, hobetzeko proposamene. Ez dakit ulertu den, ez dut asko luzatu nahi, bestela galdetu. Diapositiba honetan saiatu naiz laburbiltzen, baina bestela galdetu. Eta ia azkenik, ba, bibliografia bat,
hemen hiru hitz bat hiru kontu batzuk jarri ditut adibide moduan, baina bibliografia ma badakizue nola jarri, ezta, eta paraguak. Ez dakit, ba. Bideo bat egin behar baldin bada paraguak azaltzeko, baina hor normalean alfabetikoki jartzen da, alfabetikoki dinot edo aukeratu nik normalean egileak alfabetikoki, baina bestela gaiaren alfabetikoki egileak, urtea eta lekua. Hemen hor aparauak ere agertzen dira, edo duzu holan, eta hemen horri isa horri, ze berez horri hauek ez direlako zenbatzen. Eta ja honekin programak eta didaktikoaren inguruko azalpenak bukatutzat eman ditzakegu. Nere asmoa da dekretu berria beste bideo batean azaltzea, kasu praktikoak ere bai, nik modu bat aukadagako pentsatuta, eta partekatutako jendearekin nahi ere gustatzen zaie ze programak eta didaktikoaren eskema hau ere kontutan hartzen dugulako, baina bestetik, ja honekin bukatutzat eman aldugu, truko hau erabiltzea gero kasu praktikoetarako, ja komentatuko dugu, baina beno, espero dut zuontzako erabelgarri egin izana. Bestela, galdetu artistak. Beno, gutxi barru, kasu praktikoekin hasiko gara eta dekretu berriare azalduko dizuet. Benetan, galdetu mezu pribatuetatik edo iruzkinetan. Baina holan, Instagrama pilo bat erabiltzen dut eta hor hitz egiteko eta audioak bidaltzeko erresa da. Orduan hori, nahi baduzue aurrera. Beste bat arte artista eta aurten bai!